Hotel batean errege eta erregina bizi ziren, eta ume bat eduki zuten. Haurra oso zuria eta polita zen, eta horregatik Ermezuri jarri zioten izena. Ni erregea naiz, eta ni erregin, eta hau Ermezuri da. Lodago gura otsoa, zeaz jamoso beroa, olentxero bekarriko, dionan ezerteroa. Baina egun batean erregina, ipini zen gaixorik eta ez zen, errege asko negaten gintzuen. Ai, erregina hil da, zer
basoaren erdian jarri zuten, eta loreekin apaindu zuten. Hurrengo egunean til bat pasatu zen han. Eta Herodesek ikusi zuenean, itotzen galdetu zien ea nor zen. Nor da? Zuri da, erregearen alaba. Emakume gaizto batekin zu. Mutila printzea zen, eta musu bat eman zion. Nonako, zer gertatu da? Bizirik dago, ez dago izan. Ni printze. Irura etorri nahi duzu? Bai, baina ikotan nire lagunak dira, gurekin etorriko dira. Ados nau. Guazen. Gaztelura. Kontatu zioten gaitatutakoa. Zor, eguetxeratiko. Azuran. Oso pozi pisaz azin. Guztiok batel bat. Eta hau! Hola, pasan, zartarilla kalabazan. Eta intertarilla Javier, Irati, Uzue, San, Guillermo, Belzuntze, Naia, Egoi, Amaiur, Iker, Nagore, Alatx, Ander, Mayalen, Ibai, Aimar, Mónica, Aguer, Isado, Andoni, Paula, Enrique. I